Bai. Txalo bero bat Elganga taldearentzat eta orain puntuazioa. Bai. Puntuazioa Elganga taldearentzat. Bai. Entzun? Bai. Bueno, ikusi duzuen moduan, talde guztiek jaso dute puntuazio gorena, gehiengoa. Eta orain, nork irabazten duen erabakitzeko, erabiliko dugu txalometroa. Eskatuko dizuegu txaloa jotzea talde bakoitzari. Eta guk neurtuko dugu eta ikusiko dugu txalo gehien zeinen jasotzen duen. Beraz, txaloak lehendabiziko taldearentzat, txambolin taldearentzat txaloak.
txaloak bigarren talde izan den Peskanova taldearentzat. Txaloak hirugarren taldea izan den Flower Power taldearentzat. Urrengoa Kontxako Atzuak, Kontxako Atzuentzat txaloak. Orain txaloak azken aurreko taldeak Astronautak taldearentzat. Eta orain txaloak azkeneko taldearentzat, El Ganga taldearentzat. Bueno, ja epaia badaukagu eta txalo gehien jaso du eta gure aldetik denak berdin ondo egin dutenez. Irabazlea Txambolin taldea. Txambolin taldea etorri dedila bere saria jasotzera. Txambolin taldea. Txambolin taldea, saria jasotzera ez badatoz, beste bati emango diogu. Saria banatu beharra dago. Txambolinekoak. Musikarekin beste. Txambolin taldea, mesedez, saria jasotzera. Txambolin. Etorri, etorri. Ei. Bueno, Txambolin taldeak beste pieza bat eskainiko digu saria jaso aurretik.